Ez da lan erreza izango. Ez da lan xamurra izango. Dispersiño eta sakabainak eta politikaren ondorioz, babakoitza eskina baten sakabainatuta dispersauta dadelako, ez da? Baina, bueno, aleginduko gara preso bakoitzaren ekarpena bebai jasotzen, eta nolabait eurak esateko dauken hori prozesuan integratzen. Baina ezin gara horrekin bakarrik konformatu. Hau da, presuak nahi ditugu geure jardun politikoan nolabaitzen sartu, gerturatu, eure gure proiektu politikoa eraikitzen gabizen hontan, baina hortarako sakabanak eta politikoakin dispersio politikarekin bukatzia ezinbestekua da. Badakiz, estatue badakiz ez egaitzik ipin izabe nahu martxan, mendekuzko, nolabait, politika honek euren kolektibotasun izaera apurtu nahi dau, geure zenide eta lagunen babes ematia ben nolabaitzen epeldu, ez da belortu epeltzerikan, baina bai izaleke, ba, momentu batzutan oso zaila itzen dela kolektibua osatzen da ben presuen ekarpenak, bide egoki batetikan inkorporatzia ezker abertzaleak kalian nahi dugun jardun politikora, bale? Orduan ezinbestekoa da danon indarrekin aleintzia behingoz minimo demokratiko batzuek espainiar da frantziar estatuakin, ba, nolabait borroka hortan borroka bat itxia lortzeko minimo horrek geureganatzeko eta presuak Euskal Herritik alik eta gertuen egon alda itxezen, batuta egon da itxezen, ba, benetan euren ekarpen politikoa, ba, obia baino, erainkorragoa izan deixan, ingo dugun bide honetan. Bale, karo, hori geure esku hongo da. Eta gaur hemen, abianekin egin nahi dan, orokorrian egin nahi dan, ariketa horren barruan, etorri gara dano bertara, baina gozien da hemen gelditxu. Gaur bat indogu, interesanti, aspaldiko urtietan ez dugu inolako horikanda, seguramente izan dela pauso bat, tantana berri bat, bide berri baten, ezker abertzalea berrantolatzen, berkolokatzen gabeizen honetan, olakuak eta bestelako amaika ekintza imeko itxugu nahi baldin badugu benetan, alik eta azkarren, lehenengo, sakabenak itekin bukatu, kolektiboaren izaera politikoa indartu, ondorioz, eta Euskal Herrizean, Euskal Herriratziaz aparte, benetan etxeratze prozesu bat, alik eta azkarren, eta modurik egokizenean egin alizateko. Bale, beraz, bueno, dei hori, geure esku badago, lagunduko eskue barruan darenak, baina geure esku dago benetan guzti honekin aurrera itxia eta heldu daixo un erronkari. Bale? Venga, utzi horri, eh? Bueno, pizkate unai komentadoen guztiekin jarraituta, bagu, ez dakik inongo zelantzarik honetarako sakabanaketekin bukatu behar dugula, hori izango dela lehentasunezko hildua, gehi preso gaizuen kaleratze guztia horretarako bai kolektiboa, eragile aktibo moduan bada eta hoiek onko dute gure babes guztia. Bebai honen bitartez edo abianen bitartez bermatu behar duguna da presuen parte hartzea abian prozesuan bertan eta haiekin batera gure ekarpena bat itxia eta denok batera abian prozesua bera indartzea eta hemendikan eta horrenoko bide guzti hori markatzea eta independentzia, sozialismo eta feminismoan bide hori markatzea denok batera bai falta diren okin ez direnekin falta, eta kontuan hartu duta, bere egabe esarala inoiz aski izango, beraz, igual logo iukatu berdagona da, dano batera, gorezko alpreso politikoak! Gorezko herri eskatuta! Gorezko!